Kaixo, gu DBH3ko ikasleak gara eta gauean ematen diren istripuak murrizteko sistema bat nahi genuen asmatu eta proiektu hau egiterakoan erabili dugu kontuan. Erabilitako materialak izan dira egurra, base guztiak kotxean egiteko, ruedak, motorra, zean, zirkuituan osagai guztiak, pilak, klipak, kabliak, LED-erriak, bombilak, bisagrak eta iltze txikiak. Edukitugun arazoak hauek izan dira, gurpilan altuera, zozoa zela, bisagra eskatu egiten zela eta gauzak ez zila hon itxasten. Kotxea ondo eramateko lehenengo zirkuitu osatu genuen bere osagaiak eta gero egurra mozten hasi ginen, hemengo oinarriak zaiten, bi barri hau aurkitu genitun eta guztiak jarri genitun, eta ja bukatuta emateko kable guztiak ondo kolokatu, zirkuitua ondo osatu, eta azkeneko tapa moduka behin genuen, eta hemen ezkarrik ekurriñak pixka tapaintzeko. Hauen, fragaten gaua funtzionatzeun. Pues toldera pasako geha, argia pizten diren ikusteko. Bagoa! Berriz pasa, a ber. A ber, tuneletik pasa dadila berriz. Berriz, vuelta. Haupa motozikloa! Vale. Bueno, hau dena, espero ez gustat izana. Argi dago iluntasunean, ez duzuna laza.